Hemen txabiltza, aurren gunean eta aurre zinguraturik. Hauek sobera aurra dira. Egunon? Bai, egunon. Kuadrilla, zer moz? Hartu. Zein ongi ikusten zaitu duan, eh? Oso ondo. Zileta eramat, hemen txalanian moten. Lanian. Zoi parranda eta gu lanian. Galdera, diru irabazen nahi duzu? Bai. Bai. Ondo pasan nahi duzu? Bai. Bai. Torren eki. Zer. 15 minutotan, diru irabazten duzu, bai. Bost baiet lehiaketa, galdera batzu erantzun, ondo pasa, eta gero egunian gastatzeko. Esan. Bai, bost baiet? Venga. Bai, bost baiet? Bueno, neskak, ni eskuten utzi. Nita estio? Bai. Bani ez, Venga, batzen arut. Bueno, izena? Erlantz. Hombre, Erlantz. Nungo zea? Portugaletekoa. Bertako ardo. Oita? Oita malau. Oita malau. Ja gauzak horreitzen dituzun ala ez. Ikusiko dugu. Denbora, nun entrenatzen du Realak? Nun entrenatzen du Realak. Izena, lekuaren izena. Eta bestera galdetu muitu. Badire bi emakume txandalekin hemen. ¿Cómo se llama el campo? ¿Dónde entrena A ber, emakumik, nun entrenatzen du Realak, baldakizue? Zubietan. Zubietan, denbora! Joder. 19 segunda hortuta, etzen ba, galdera zaila. Ez. Informatibotan eta, Zubieta, oso ondo! Txalo, bero bat! Un aplausito aquí, oso ondo! Claro, Atletikin nun entrenatzen du. Lezaman. Claro, alabesek nun entrenatzen du. Ez dakit. Michelin edo. Michelin, ez beste bat. Oi, euro! Ezer egin gabe. Zer gabe. Eta Orain geratzen dira. 19 segunda hortuta. Eta horrela 5 minutu. Orduan zer? Zer nahizu beste galdera ja? Bai? Bota behar da, Venga, bota, denbora. Zein aranetan dago altxasua? Zein aranetan dago altxasua? Galdertu, zein aranetan dago altxasua? Zein aranean dago altxasua. Zein? Aranean. Badakizue zein aranean dagoen altxasua? Altxasuan zein arana dago. Arana. Ez da hain zaila galdera, zein aranetan... Altxasua esango. Altxasua da herriaren izena, baiara? Altxasua botatzen dut. Bai, altxasua? Bai. Venga, denbora. Minutu bat edo 25 segundu. Zein aranetan... Ja, bueno, sí. Erran daiteke baiara... Bota du ja. Ni nahi lexakakoa eta gure baiara da bortziriak, malerreka bastan, eta altxasua dago, berak ongideon modun, Sakanan, altxasua da herriaren izena. Baina, bueno, zin bar dio? 20 euro, 0, baina handik badago denbora, lasai. Horrezegatik. Bai eta 25. Zenbat. Bat 25, baina 3 minutu eta piko jokatzeko. Ez duzu 20 euro nire emateko, ez da? Eta orduan? Lehia bokatu da. Orduan, nahi honetan ematu inbarra, bale? Vale. Kantekin eta zer zabiltza? Nola, kantekin? Kantekin eta ondo zabiltza? Bueno. Bai? A ber, denbora, aur kanta batek dio, txakur bat erosi zuela merke azokan, baina zikina zegoela eta zer egin zuen. Da aur kanta bat. Bauzu denbora. 3 minutu handikan. Txakur bat erosi zuela merke azokan. Zikin egon dela leku batean. Bai, bat erosi, guau. Horrela. Bai. Zikina zegoela. Eta? Sartu dut bainera. Sartu dut baineran. A ber. Sartu dut baineran. Sartu dut baineran? Bai. Denbora, 25. Ordun? Da, txakur bat erosi zuela merke azokan, baina zikina zegoela eta Baineran sartu. Bainontzian sartu. Ontzen eman dugu, ez da? Ondo! Nengoan ondo esan dut, Bueno, nik bazpare ziurtatu. Vale. Ziur baldin bazaderan, bai, eta denbora. 20 euro, oso ondo. Bueno, 2 minutu eta 25. Gero bandikan denbora erdia ez zagortu, 20 euro patrikan. Eta, jarra izagun. Denbora, zein animalia zen Babe izen bereko filmean? Zein animalia zen Babe izen bereko filmean? Txarretxu bat. Bai? Denbora, 26. Babe, txerri altzen. Bai, uste dut baiet. Zaude euro? Bai, seguru nago. Bai? Ba ondo, txerria da oso ondo. Txaloto, oso ondo. Bertze 20 euro. Beste bat, beste Berre bai. Bueno. Asmatzen duzuen aldiro 20 euro.
Aurra daukazu oso txikila edo, bauzu beste Bai, bakarren bat. txikila bat. Zer da hor hilabeteko... Bai. Zenbat demora? 7 hilabete. Jade bai, zorionak, Ostras, nola izena aurrak? Aurrak nola izena? Martina. Martina. Ba, laiztera hasiko zara ja marrazki bizidunak, beef cherry, ja, ez da... Nik baitut ja bita bakitzer dut. Baina ondo, ondo. Bea, Venga, bota besta. denbora, zein herritan jaio zen Xabi Alonso futbolaria? Zein herritan jaio zan? Alonso. Nun jaio zan, Xabi Alonso futbolaria, nun jaio zan? Xabi Alonso Bai. Donostikoa. Seguro? Ez dela galdotu? Ez, bai, seguru. Bai? Donostikoa. Denbora. Bita 55. Nun jaio zan? Donostian bizi izan du da, futbolean jokatu du, Donostian baina da... baina familia nungoa da. Ai, es verdad. Ai ama, Xabi Alonso, Perico Alonso, nungoa dia? Bai, ez da Donostikoa. Ez dia donostikoak. Baizik eta Tolosarrak. Tolosan jaio zen Xabi Alonso. Bueno, hoi hori bat gara. Buelta. Bueno, ari gara, horre, Buelta, no, eman, Kirolaria altzea do? Bai. Zeitentzo, zuola, argal, korrika do txirrinda. Futbola, baina futbola? baina ja, bueno... Zertzea, horrelaria do defensa? Defensa. Nire, Defensa nintzen, Defensa txarra. Nola, txarra zeba. Bueno, txarra. Egorra ematen duen Bueno, horietako bat. bai. Ta, la ostra. Bera, jara izagun. Nola, futbolaria datzen ekin Xabi Alonsorena? Ez. Zaki ez. Bega, jara izagun. Denbora, adi, zein koloretakoak dira hegazkinetako kutxa beltzak. Adi. Kutxa beltza, ze koloretakoa da? Adi. Ondo pentsau. Ondo pentsau. Ondo pentsau. Horretako dedia, kutxa beltzak. Bera, zera galduko edo, ozenki edo, nahiz, mira, emakumi antxe dago, mira. Ai, barkatu. Kutxa beltzak ze koloretakoa direk. Urbildu, Hegazkinekoak. urbildu ba. Beltzak edo... Beltzak. Seguru. Torri. Mira. A ber, txain. Zango dut, bai, beltzak. Beltza, bai? Beltzak, bai. Denbora, 75. Mira, ari nintzen hurbiltzen. Zuk baldakizu kutxa beltzak eta ze koloretak gatian. Hegazkinetako kutxa beltzak. Baldakizu. Dudan egon, Berak beltza dio. Zein da zure kamisetako koloria? Laranja. Laranja die kutxa beltzak, hegazkinetako kutxa beltzak. Kolore laranja. Laranja, Laranja dia. Bagatu Horregatik nahi. esan dizut, nik esaten badut adi. No, pentsatzen nuen, hasta zuriak pentsatzen nuen. Ba, ez. Kutxa beltza ditzen da, baina da laranja. Zer, azkenekoa? Bai, azkenekoa. Bai, Demora. larri zabiltza. Venga, 3 minuto eta 25 segundo. Ostia, zezatzea, urduroa, mutxutzea. Venga, denbora, zein hiritan bizi zen Superman? Metropolis. Metropolis, seguro? seguru. Bai? Bai. Denbora, 3 eta 41. Metropolisen. Bai. Egunkariaren izena? Ez dakiz zer, daily olako zerbait ere? Bai. Hori beste galdera bada. Hori beste galdera Osea, bat. Superman zure ustez Metropolisen bizi izan. Ba, oso ondo, zuzena, bodertze euro, txalotu, emakumea, txalotu, krisian zegoen eta larrialdian zegoen eta bain Larrialdian, bai. Berrize, 20 euro, bertze 20 euro. Eskerrik asko. Eta bueno, oso azkarri induzunez, 3 minuto eta 41 segundo. Beraz, ondo goaz. Superman, olako ikusten, Superman, Spiderman, Batman, gure garaiko marrazki bizionak ziren. Batman eta Robin, eta bueno. Hoi da, baina izetan zuen emenioan gaztegu izan, Bega, denbora, zein kiroletan aditzen da Alex Correixa. Alex Correia tenizan. Seguro? Bai. Ez futbola? Ez. Denbora, 3 eta 48. 47, ja. Ono, Bai. hola xe. Alex Correixa, hau zer da, katalana do. Abizen horrekin, Katalana. eta tenisian. Tenizan. Alex, bai, aritzen da edo aritzen zen? Aritzen zen. Oen ja, retiratu, bueno, igual hariko da, oinikan, baina ez profesional mundu, ez da? Kapitaina egon zen, ez? Bai, kapitan, Bai, Espainiako bai. selekzioaren kapitaina eta. Bueno, ba, oso ondo, tenisa, bertze bai euro, bai, txaloto, oso ondo. Bertze bai euro, bueno, Oaz. aizea, Oaz gora. aizea, buruaren bizkatola, Ja. uretatik atatzen nola, Bueno, minuto eta biko, hainikan geratzen da, sukalde programak eta ikusten duzu. Bueno. David Jorge, Carlos Arriñano, eta, bueno, ba, ikusten zagon. Denbora, nork aurkezten du ETV bateko txoriene sukaldaritza saioa? Txoriene, bezala galdetu hortik, bega, galdetu, bega, azkar, bega, 90 segundo. Txoriene,
Bidea. Lauta berrogei. Barkatu. Txoriene ba, ez. Ba, ez dakit. Venga, azkar erlan. Aurkezlaria. Ez dakit. Txoriene edo. Ez dakit, pasatu. Paso, Bai. denbora. Bueno, Ez dakit, nor. ba... Saltza Ez. Ni banabil saltza ez guztietan, batzutan baino ez guztietan. Bueno, Txiloe, saioaren azken denboraldian, nori izan duzen aurkezlea. Ez dakit. Irudikatzen zu tipua. Dida, irra saioan ere, Josien Etxeberek eta berak ere kolaboratzen du. Badakit, baina ez dakit nor. Bana, Xubanin Txausti da Ez dakit. aurkezlea. Txorien ebakizu sukaldariak eta Bai, gatzituela bai. jendia eta hola eta ba Xubanin Txausti da. Beraz, bega, 20 euro eta naiz eta asmatu ja denboraz kanpo. Bueno, ba, 20 euro hortzen dituzu. 20 euro Bueno. zer, niretzat. Bueno, nahi baldin mozo hori edo bertzela berrogei. 20 eurorekin, ba, no zer. A ber, Andri non dago? No dizen Andri. Belen. Belen, torri Belen. A ber, Belen, torri. Zure senarrak indo ikaragarrizko lehia eta geratu da 20 eurokin. Bakarrik. Bueno, bakarrik, bai, bakarrik. Bakarrik hori irabazi duzu? Bai, baina esan diot, proba bat inezkero. 5 minututan, 5 minututan. Baina proba bat inezkero, bertze 20 irabazten dutela, eta bintza berrogei. Oi, galtzen badu, galtzen du 20. Baina irabazi berrogei. Eta bera dio, no, ni honekin gatuko naiz. Honegaz, ronda bat. Vale. Bai, Orduan, pues horrekin orduan. Bai, Orduan bai. ez ez arriesgatu behar. Ez. Bueno, pues ya está, Gracias, Arlantz. Venga, zorionak edo. 20 euro eraman ditu, Txaloto, tipo jatorra. Eta bueno, beren, hementxe, aterako jarrazitxo bat. Vale. Venga, hola, behiratu horrela. Bol, baiez!